Protesta kanten artean, tarteka, negu koloreak bezalaxe, erraietatik ateratzen diren oihu gordinak jaiotzen dira. Errealitateari jaurtikitako harrikadak. Gaur, Tumatxak saioan, garai makur bateko kanta bat ekarriko dugu gogora. Diktadura garaia zen, eta zentsura edozein tokitan suma zitekeen. Baina gutxi batzuk, horri aurre egiteko musikari heldu zioten. Gaur, Tumatxan, Juanjo Bastida. Inkonformismoa, salaketa, errepresioa, garai ilunak ziren. Eta kantautoreek aurkitu zuten beraien musika eta letretan irtenbidea. Bai, Ez aldala. bai, alaxe da oso ondo esan duzu. Guk hasiera batean ez genekien Mahatma diren irakaskuntzari aurre egin, biolentzia erabiliz edota biolentzia horri era berean musikarekin aurre egin. Eta alaxe erabaki genuen. Bai, herria oso minduta zegoen, saminez beterik eta guk musikarekin erantzun genion behar horri. Garaikideak dira, Jose Antonio Labordetaren canto a la libertad. A la libertad. Raimonen Alben. Alben. Bai. Eta Pablo Milanesen Yolanda. Bai. Yolanda, Yolanda, eternamente Yolanda. Eta Pablo Milanesek egin bazuen Yolanda, Yolanda, eternamente Yolanda, nik esan nuen, zergatik ez dut egingo Asunción, el vino que vende Asunción. Eta Juanjo, zer iruditzen zaizu orain abestuko bagenu elkarrekin, Asunción? Bai, nola ez pa? Bai. El vino que vende Asunción ni es blanco, ni es tinto, ni tiene color. Asunción, Asunción, echa media de vino al porrón. Asunción, Asunción, echa media de vino al porrón. Juanjo, kanta hunkigarria da. Eta gainera, salaketa puntu bat ere badauka. Hombre, ardoaren adulterioa. Begira jozu, letrari. El vino ni es blanco, ni es tinto. Orduan, galde jozu zeure buruari, ze koloretakoa da? Clarete. Gorria? Rosado? Lambrusco. Eta hemen dator salaketa. Ni tiene color. Claro, Asunciónek saltzen duen ardoak ez du kolorerik. Orduan, ze ostia saltzen du Asunciónek. Kuk hori guztia salatzen genuen, garai hartan. Arartekorik ere etzegoen, garai hartan. Zer etxe? Eta arrakasta berehala. Berehala, claro. Garai hartan ardoa asko adulteratzen zen. Pentsa, vino de mesa Sabin, Manso Hermanos. Bai, txapeldun. Otaño, vinos Otaño. Claro. Jendeak arazo honi herriak ez zion erreparatzen nire abestia entzun zuen arte. Eta jakina alderdi on guztiek bere alderdi txarra daukate. Dudarik gabe. Nire abestiaren arrakasta ikusirik berala etorri ziren kopia merkeak, kanta txarrak, inungo zentzurik gabeko letrak, adibidez, esango nizuke bai, a mí me gusta el pimpiribim pimpin, de la bota empinar para pam pam, con el pimpiribim pimpin, con el pam para pam pam, al que no le gusta el vino es un animal.
Horrez dago, hankaik ez bolu, txok entendituko aman semik. Ez dizut tankerik hartzen, eh? Nundi noa torren noi joan. Etxe gehatzek, ez? Ja, bai. Jende hasta tontoa. Jendea engainatzea. Ez teko lagataola engainatzea jendea. Zeritzu ezu, Juanjo, tumatxa bukatuko bagenu, zure abestia Asunción kantatuz. Berriz, Bai. bai. Oxe, bueno, negatik, bai, claro. Jendeak eskertuko du, Bai. El vino que vende Asunción ni es blanco, ni es tinto, ni tiene color. Asunción, Asunción, echa media de vino al porrón. Asunción, Asunción, echa media de vino al porrón. Eskerrik asko, Juanjo. Plazertxa. Juanjo Bastida. Ibango.